Oye, errasti, 20 segundu. Ya está. Venga ya, Errasti. Venga ya, Errasti. Barruan gaude? Eta iritsi zea. Ai, ama. Ai, ere. Autobusa berondo iritsi da eta badakizu, Bueno, zer modu zaudete? Laukote, Anderredo, Eneko Sánchez, Julen Díaz, zer moduz? Oso ondo, eta gainera... Entusiasmoa, impresionante. Bai, bueno, ondo, a ber, esan beharra dago hori, programako zuzendaria berandu iritsi dela, programara, baina bestela. Andorrara gauzak eramaten zegolako. Arkakuso, nork eman dizu hitza zuri? Nik bakarrik esan behar dut, errastik esan digula programazio baino lehenga gaur erritmoa, ez dakiz zer, tal, Bai, pi, eta junda. hau da, ez dakiz zer, eta pa, eta programazio da, eta beha zegoen, ez dakit, orrazten, edo ez dakit. Orrazten, bai zera orrazten. A ber, orain bai. Orain bai, Arkakuso, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer Bai, modu nauze zaude? hemen. Ez que ez dakit Mozaldarik saio batean pasua eman arte ezin dazula hitz egin. Baina nik hitz egiten du turazpian ere, beraz, oso zaila zen gainera. Agian, ez naiz ni izan, ze ez duzuen ez nire ahoa ikusten? Ja, zergatik etorri zena maskarillarekin, kontatu. Zergatik etorri naizenez? Zergatik egin didazuen jartzean maskarilla? Hombre, eske bazpa ere, ez dugu esango, nor. Baino gu hiruron artean, dago negazionista bat, eta uste du, zuari zarela gure ordenagailuko datuak eta usurpatzen, gure IP posizioa triangulatzen, eta guzti hori, ez dugu esango nor den. Baino, esan dugu, bueno, behintzat, jarri dezala maskarilla, porque zuk oraindik, positibo ematen dezu. Ezakit, ez diate egin bigarren PCR-erik. Eta hortzegoen sorpresa, zuzenian egingo dugu lehenengo aldiz Twitchen, Jaunak eta Andreok PCR bat. Badokaztu... A ver... Belarritako bastonzilloitako atu adakazu? Nik bai, gaina arrosa dia, oso politiak. Itxoin, hortik, a ver. Nik gauza bat, daukat, errazi daukat, detektore bat. Sentitzen dut. Zer Rander barkatu? Lasai, zu lasai, Arkakuso. Eneko, zu negazionista zara? Ez esaten badut da bai, eta bai esaten badut da ez, beraz, agian. Nik daukat galdera hobeagoa. A ver, toma. Hor, keak egiteko. Independentea irakurtzen duzu. Buah, txagal, hori da. Sartuko gara materian, justari ginen hitzetan, Begira, ze ondo gabiltzan hemen, ez gera saltxetan sartuko, egun hauetan izan da Euskal Herrian, ez da, polemikaren bat edo beste, baina esan dugu, zertarako, ez? Zergatik. Eta ja hasi zarete ja beste polemika batean sartzen. Bueno, agurtuko ditugu txaten dauden pertsona guztiak. Hombre, Mikel Manteno, kaixo Mikel, kaixo Ardo Beltza, Puf Gitar, eskerrik asko raidagatik, Burrundale, Zitalko, Fatelitxi, Arkakuso ere hortik handabil, eskerrik asko Arkakuso. Ez horregatik. Iargi ere, bai. Arkakuso oraintxe itengo dugu zurekin, baina eske daukagu, osea, zuzera eneko bezain gonbidatua. Ze ez dakiz zenbat astez, daraman hemendik kanpo. Etorri gabe. Lanean. Eneko. Ja. A ber. Badakizu hemen... Urbildu pixkat kamerara. Ni? Urbildu? Bai, urbildu. Usaintzea. Ez dut usaimenik, baina usaintzea. Ui, Andorra usaina, Gaita. Andorra usaina. Bai, honai bilera egiten egon naiz. Baizu, omen dago supergaresti, Andorran sartzea, por cierto. Hombre. Zeba.
pagatu behar omen delako kristoneko tasa sartzeko. Gero ja ez duzu zer ordaintzen. Impuestoetan. Baina sartzeko, omen dago kristoneko tasa, ez dakidia, 1.000 eurotik gora, bueno, ez da, kriston dirutza sartzeko bakarrik. Claro, aurrezten dutenarekin kabriputok. Bueno, laguna daukarreun nio bat. Bueno, Mikel, urrengo azten aberre elkartzeko aukera dugun, bale? Gaurkoan Mikel Mantenu ezin izango da gurekin egon, baino bai laguntxo berri bat. Eta laguntxo horri igual paso emango diegu, ezta? Ondo iritzen. Bai, dikutziko dio lekua. Eta gero bueltan atorzuekin, bale? Berriz bazoaz, Eneko. Ez, baina, a ber, nire zeta hau, badakizue dela, konpartitzen dutela, jende horrekin. Gaizi zuen erabakia da, nahi ez hartu gaina. Egia da. Bale, ba, ikusiko dugu programaren introa, eta bueltan gatoz. Arkakuso horrein guztiko hitz egiten, eh? Ez jarri urduri. A ber, Eneko junda, ez da inor etorri, Hemen da, no? Hombre! Kaixo, Jose Luis! Arratsaldeon, zelan zauzie? Zer moduz, oso ondo? Hemen nau! Zer moduz Begira! zaude? Zer da hori? Bueno, Kruzte gorbea. ekarri dut, sorpresia. Sorpresa ekarri ezu, aurkeztu agian zure burua Twitchen etzeralako inoiz egon. Claro, tenengo aldia da. Claro, YouTubeko kanalean bai, baina Twitchen etzera inoiz egon. Aurkeztu zure burua Arkakus hori. Ninaz Jose Luis, Eibarkua, hemen bizinaz Eibarren, hartzen dut kafia guridin, euro 50 kortaua, naiz Eibarkua, pamendilibana, fuerte! Eta komentatzen dut gauzak. Eta orduan esan zezten hemen gaztiak, aizu, orain mundua tal, sare sozialak, eta ni naiz entenditzen dut seriekin. Eta orduan nola ulertzen duten HBO, Netflix erabiltzen, etorriko naiz gomendioak ematera zueri. Zitalkok dio boomer bat zarela, claro. Gu gainontzekoak mileniala gara, baina zu boomerra zara. Nik ez dakit zer dan boomerra. Niretzako boomerra zan, txikle bat etortzen zala 5 kilometroko luzerakua. Irekitzen eban unzagan eta jaten itxan, azten itxan ermukorrektan jaten txiklea. Zan la bomba, eta egite zenitun globo batzuk, osea, iten eban, eta egoten itxan arratera lurra ikutu bari. Izaten zan la bomba. Eta bueno, gaur, utxiko doztazu hitz egiten. Bai. Neri esostien esan zeuala neskato bat, hor. Kaixo neskato! Zelan zanazu? Mi Hermenegilda. Hermenegilda, ermukua? Izen hori ermukua da. Ez, barakoa. Baina ez barakarlokoa, Ni etorri nintzen hitz egitera nire liburuarekin. Eta begira, gaur badakizu ez ere egundan, hemen. Hemen, Euskal Herri osua. Claro, gaur otsailaren 3 ezta? Eta zer da otsailaren 3? Claro. Espera. Ez esan ez dakizuela, zer dan otsailaren 3. Ni bai, baina ez dut nahi ematea biletxe. Nik badakiz... Claro, nik badakiz... San Blas, please, Blas, por delante y por detrás. San Blas, eta begira. Ojo, zer dizu? Begira zer ekarri doten, amen. Ez da egia izango. Zuentzako! Toma, San Blas! Ze ona! Eta nola zuek ezito zuen jan. Zerrizik ina. Gonik. Ai, ama, eskerrik asko, Jose Luis, eskerrik asko zedetaile polita. Aizu. Bedenkatu dut. San Andres Elizan, goizian, egon diraz 2 turno. 2 turno. Bai, kontagioekin, nola gauzen gorri izan, ya lo que faltaba. Hori janda, coronavirusik. Jendeak duda ingo zeban. ¿Dónde está el señor? Eta 2 aldiz, indogu.
bi turnotan, ez dakitzu ere oso debota zaren. Ni, Arkakuso. debota ez, Arkakuso. de San Blas. Ni naiz de zapatilla, baina bai, de deportiva. Ez dozu sekula jan San Baina, Blasa. adibidez, San Blasekoa, hemen Iruñan ere, hemen Iruñan. Iruñan badago ohitura, eta adibidez nire amona, orain, adibidez aurten ez, baina bai joan ohi dela erostera gatza, osea, eramaten du gatza, eta gero erosten ditu, badaude karameluzko figurillak, eta Bai? oioa edo jarra da ezagunena. Eta orduan eramaten du dena, sartzen da, bedeinkatzen dute, eta horrekin ja esaten digu ez garela gaixotuko. Eta klaro, ze pasatu da, aurten ez gara iritsi eta lehenago harrapatu dugu koronavirusa. Claro, ez delako iritsi San Blas. Ez que, Edarra dau! nik benetan, Luis, ari naiz gaizki pasatzen ze gaur justo goizean jo naiz Donostialetik bueltatxo bat ematera eta ikusten nuen okindegi guztietan pizarretan eta San Blas zea eta tal da, digo, bueno, San Blas Leicester izango ja. Eta nago dietan eta Nire bai! nei izugarri gustatzen zait San Blaseko, nola da? San Blaseko pila, deituko diogu. San Blasa. San Blasa, Baina San Blasa bakarrik da ibarkua. San Blasa ez da hori da opil txurisa, txokolatiakin. Baina San Blas opila da, ibarkua, da bedeinkatzen dozuna San Andres eriza. Txokolateakin. Ba, enekin. Txokolatia ez, txokolatia da letra. Oye, anisa. Erori jata txokolatia ordenadore gainera. Jodituko ez da zu ordenadoria horren beste tontakerirekin, Hori anisa izaten da, ez da? Bai, eta orain zelan dauden tabernak itxita, da poteatzeko beste erabat. Aizu errak, zer egiten zaudela esan duzu? Dietan. Terrorismoa goraipatzea nahi duzu? Eta... Bueno, ya está. Hori nik askotan egiten dut Arkakuso. Nire ekipoko azara definitiboki. Bueno, jarraituko Arkakuso, nik ezagutu gabe programa honen funtzionamendua, esango nuke, etorri zarela rebentatzera barrutik anau. Luis, igual kontatu behar dezuna, ze San Blaso pila jango ez du oso-osoik, eta ez dakit zeri buruz hitz egin behar dezu gurea. Ez que nik aurreatzen hasi nago, porque kristoneko monua dakat. Osa, nik San Blaso pilori nahi dut. Ba, nik eman ditzat viaje bat. Egin pasatu da horratzen. Aldatu ditzat izena programari. Eman ditzat viaje bat. Bueno. A ver, erakutsi San Blasa. Zer da, egunkari baten aurkako... Deiarik, Ematen dau. Ui, txokolatito. Bueno, a ver, guazen zentratzera, Jose Luis. Bueno, orduan. Nola liteke boomer bat edadetu batek, Twitch plataformara, zuta manera, gaztez osatutako kolektibo batera, Arkakusorekin hemen, etorriko zera, noizean behin, telesaiez hitz egitera. Bai, nik aldozuet gomendau, base ikusi, ni dakat etxian Amazon Prime. Dakat, nola esan zosten? Disney Plus. HBO, esan zosten. HBO deitzen etxanik. Eta dakat... Zein? Disney Plus. Ba, baina kendu neban. Kendu neban porque esan para moñas de Hermoa. Eta jarri neban Netflix. Eta zego... Nien azer mukua, ikusteko mierda hoiek. Zego mendio ekarri izkiguzu gaurkoan. Gaurkoan San Blasa, gaurkoan Bape. Gaurkoan, hau da eskola bezala, lehenengo gunean presentazioa egun ere bizka eta etxera. Vale, osa gaurko obratzen duzu ezer egin gabe, ezta? Imaginatzen dut, hemen Arkakuso daukagula, Jose Luis, Eibarkoa izan da, eta zure edadearekin, eta ikusita pixkat parrandazalea zarela, San Ferminetan atzen olako, ez? Esperientziak izango dituzun hor kontatzeko. Bai, joten gara, maiz. Bueno, orain ez gara joan, porque nola suspenditzu indaber. Eta urten ere bai ez da, Arkakuso? Bueno,
Oraindikan ez dira ofizialki, baina bai, osea, da logikoena. Baina hor egongo da, Si agertu zala pelo corto. zezenketak egiten. Baitzu badakizu hemen Eibarren, Nor da la peloko? tradizioa dauela taurinua, no? A ver, Bai, taurinoak zarete? Hemen Eibarren dau, Plaza Tolosa, hor, Guardia Zibilan onduan. Ah, bira, Bai, behaien eske, gugea zelkatzekua dana por temas. Jartzen duguan Plaza Tolosa, Guardia Zibila, eta la Casa de Burgos dauz onduan, hiruak. Eta, kasualidades, mankomunidadeko ofizinak baita. Ez dakit zergatik, da kasualidadia. Ibar da, Baina, zela, ez? Mate, gizarte, ezakiz odana. Ba, hola, eta hemen dau tradizio handia, pasake, ja kendu zeben Plaza Tolosa. Orain dau, dauz bikantza, uste dut, Saskibaloian, barruan. pues onge invertituta. Ba, niri ez jata gustatzen Saskibaloia. Niri gustatzen jata Fobaia. Apaiba! Ba, te doy la mano. Ba, Fobaia da la pera limonera. Por cierto, jokatzen dugu Osasuna narka. Orain zazpisan. Hor, Pues ez zadarren. ongi. Bueno, barkatu, en el reino. Papistas, en el reino. Zaten dutzu, ez que nina oso futbolerua, arkakuso. Bai, ba, erakutsiko dizun nire Osasunako kamiseta. Ah, erakutsi. Baina, bueno, A ver, plus bat, nahi baldin badute txatean erakustea, bestela ez. nola dominatzen duen Twitcha, ja ari da involukratzen, ikuslea... Errazti, boligrafoa eta papera eta apunteak hartzera. Venga, No, total. Zitalkok plus bi jarri du. ojo. Zer da hori? Ez dakit. Venga. Zer da, kamisetilla de fibra de carbono? Eibar zatarra da jarri du Zitalkok. Eibar zatarra dela. Venga, Guau. badoa, Gainera, Neri zetorri kutsera kamiseta hau fibria. dago sinatuta. A ver. Ostras, que es claro, Zitalko orduan pozik egongo da, ezta? ¿Cómo que Ainhoa? Hori da? Baraia indarra! Ara. Baino... Eta aurreko urteko, ez duela bi urteko jaietako txupinazoa bota zuena. Ah, begira. Talde Osea, feministatik izendatu genuen, bueno, proposatu genuen, eta aleti zalea Zuzara zara. atletikekua. bai, Ibarren ere asko... Bueno, claro, Ibarren justo ez. Ibarren gara Ibarkua, majo. Baino inguruetan danak aleti zaleak oso, Bueno, Ibarren eba dauz, herri guztizetan dauz oruak. Eta segituan agurtu behar zaitugu, baino... Bai, ni joan behar naiz. Baino- Zitalko hori erantzun nahi diozu, eske berriro jarri du Eibar zatarra dela. Maite duela, baina... Jarri du zure zatarra gaina. Zeren azaltzen Bai, dira... baina maite dut. Bai, claro, hori da bestia bezala. Bai, ni veganua naiz, baina nola eramaten naizen ondo karnizeruakin jaten do filetia. Ez. Erabaki. Edo gustatzen jatzu, edo ez jatzu gustatzen. Neri gustatzen jata, da kakiston ambientia. Egia esan arkitektonikamente ez da gauzari politzena. Baina, bueno, kontuan atxe badugu, gero donosteko irlia da laguria, porque hori da beste kondeira bat, egunen batian kontatuko dutena. Urrengo astean kontatuko di... Ai, ama. Vale. Kontatuko diguzu. Baina, Nik badut ojo, galdera cuidao, bat. neri, badut galdera bat Jose Luisentat. serien inguruan, Bota. ala nere bizitzaren inguruan. Ze esan duzu gustatzen zaizula lantxa hauek jata Kanaria... Hori da Jacinto Ortega, baja, Jacinto Ortega. Hori dira Eibarkuak. Es que ya me has venido a tocar. Eibarko Industria, Jacinto Ortega, Jata, Alfa, Josteko Makinak, orain dau Bog, Sigma, dauz pila ba gauza, maja. Etorri zara al mundo industrial el centro, da hemen. Zer uste dozuzuk? Eta industria armerua guztian gainetik, atxik kontu zibili beti dau hemen eskopeta bat eskura. Jose Luis Ibarku eskerrik asko, ospatu etxean bada ere San Blas eguna. Eta... Baina jandot nahikoa. Horen jugo naiz ospatxera komunera duze dut. Eskerrik asko detaile horrengatik, urrengo astean ez bada hemendik bi astera itzuliko zara, ezta?
Bale, mezu txiki bat. Urrengo astian nahi baduzu hor egongo naiz. Joan pentsatzen, mesedez, esateko niri serie mota gustatzen jatzuen, eta horren arabera nik aldo zuet gomendatu. Eta sinopsisak egin, eta horrelako gauzak. Vale, perfecto. Ba, jungo Beraz, bera. aizu, aksinua, maitasuna, Arkakuso, venga, telenovela zure- zerrixak. Zuk eskatu jozu. Eskatu jozu telesail baten inguruko reviewa. Bale, nahi dut, esan duzu Amazon Prime baduzula? Bai, baino, kantatuko detsut jota bat. No me vengas tú a joder, venga. Blue Water High. Buah. Hori da iristen onera. Bai, iristea. Ez dut ikusi. Ez que Amazon Prime neiz berriza. Kontatuko ditsut neozu anekdotia. Lehenguan iritsi jasoneban nola dau, elektroniko bat, korreo elektroniko bat. Bai, eta esate sosten. No estás aprovechando usuario Prime. Se te cumple en febrero. Eta nik esan eban, cabo Dios, pues avísame en marzo del año pasado. Baina avisatu zesten berandu. Orduan, hasi naiz orain. Eta ikusi dut bakarrik. Bat dala Toro Bravuena, el Toro Bravo en el campo. Es paisaje errado, deitzen da. Paisaje errado, da ganaderia Luis, ezberdinak. urrengo astean izango gara, benetan. Luis. Eskerrik asko, Zitalkok, ez du zure, bueno, maite du Eibar, baina orain dio, Sasi gaizka izagirre zarela. Eta arrazoi faltik ez dauka, baino. Igual gonbidatu beharko dugu gaizka eta egin face to face. Begira, Vale. a ber nork Nahi dakien duzuena. gehiago. Eskerrik asko, eskerrik asko Xavier esan behar nuen, eskerrik asko, Jose Luis. Bueno, Venga, orain Vale. dator, bai, agur, Julen Aio. dator orain, Belarripres, azkar, ba, dinamismo. Julen gaixoa. Julen, maite zaitu, txatak maite zaitu. Ba hori, Belarri Press orain, ezta? Hori da, zure tartea da, beraz, Eta egingo dut superazkar, ze Jose Luisekin joan zaigu denbora pila bat, izugarri, ikiarri. Bueno, eneko guztatzen da, eneko... Vale, ya a está. ver, Jose Bueno, ez Luis- dugu esan oraindik zergatik zoazen zu gorri, zergatik daukaten nik hau, Ja. eneko zergatik zuen lehen ezapigorria, eta hemen daukat, kendu dut. da pixka kino bat. Nik daukat hemen, 2018ko Txupinazoko udaletxerako prentsa sarrera, Ojo. akreditazioa. Hau zuk ez daukatu, Iruña? Errati? Nik badut. Ze mediorekin joan zinen, ze Davideren itzenean joan zinen? Ba, aurren daukazu mikrofonarekin. Izazpi, hori da Hyundai bat. Bueno, eneko, egon da Jose Luis gurekin, eta orain Bai, aktualitateari hoitxe egin behar dio guztia. Hori da. Bueno, Artean. Julen, pantalla partekatuko dut, Belarri Press, prentxaren errepaso azkarra, emango dio partekatzeari, bat biru, ja! Eman diot. Fantasia. Ui! Arkakuso eman behar diozu ber transmision ikusteko. Hori da. La magia de la tele, Arkakuso dau. La magia Hori de da. la tele. Bueno, azkar egingo dut, ze Jose Luisek denbora guztiak kendu dit, eta izango da Flash Express. Ze gertatu da, aste honetan, gertatu da Myanmarren, por cierto, oso ahoskatzeko, nahi asko gustatzen zain, Myanmar, zait, oso sonoridade politia duen herrialde batean, estatu kolpe bat egon dela, hor nunbait hauteskundeak egon ziren, eta militarrek esan dute, ba, etzaiela emaitza gehiegi gustatu, eta, bueno, tankeak atera dituzte kalera, eta bar, bueno, nun dago Myanmar edo Birmania, por cierto, Birmania hiriburua, Laos. Myanmar. ez, Rangun, ez zan Birmania Rangun. Hornea mantzan, Myanmarren ebai. Bueno, pues hemen txeda, Horreatik ez zuen gerra lehen hauin, neamak baretu zitun. ba hemen dago Myanmar, vale? Hemen kokatuta. Bueno, ze gertatu da? Estatu kolpea egon dela, eta hemen daukagu notizia, pixkat, gertatu dan inguruan zabaldu dena, eta kontua da, fitness irakasle hau ari zela klase bat ematen, fitness klase bat ematen zuzenean, eta bat batean, konturatu gabe atzetikan,
pasatzen hasten zaizkio tankeak eta barrak. Orduan, bueno, Izugarria da, bideo hau, Bai. zoragarria da. Oain ez du kargatuko, baina ez da ezer pasatzen, zeren... Orain ematen ditu bi aholku, esaten du, A ver. kontuz bero kolpeekin eta estatu kolpeekin, bai. Barkatu, Kirolaren bitartean. Barkatu, baina ez dakit norbait konturatu den, BBC News Bai. euskeraz duela Anderrek. Noski, eta gainera ikusten baduzu hemen, itzulita dago notizia, ez? Eta hemen esaten du, ez nintzen dantzan ari erozein erakunderi burla egiteko, edo tontoak izateko, fitness dantzan ari nintzen dantzan. Hori da, irakasleak esan duena, gauzak argitu nahi izan ditu, eta horrela, gutxienez BBC-ko euskarazko bertsioan. Ikerria. Ezin dugu bideoa ikusi originala, baina meme asko sortu dira honen inguruan. Nola ezin dugula ikusi. Vale. Batu naiz meme zea honetara, espero dut. Ze estrategia, Ze estrategia kutrea ikusteko zein den zure Twitterreko kontua, Baina, pentsatzen nu memea ona zela, ez dakit arkakusok esango dit, aber laguntzen didan pixka bat honekin, baina oso irismen txikia, 24 ikustaldi bakarrik, eta ez da inori gustatu. Tira, playari emango diot, ea ikusten duzuen nondikan egin deten nik txistea. Aber entzuten den. Batoean sartuta, perreoan nahi dut hasi eta uka, nere izpekin bakarrik. Eta justo orain. Kolpe bakoitzak tope, Gasteizen izarrek diote, errezatzu zerua. Ae, kolpe bakoitzak tope, Gasteizen izarrek diote, errezatzu zerua. Ba hoxe, Errezazu zerua. estatu kolpea nian marren. Oain bai, EH Bilduk erditik egon behar. Ea, bueno, tira. Venga, gerute. Arkakuso, zergatik ez da viralizatu minututan bideoa. A ber, zure community managerra zeata. Zergatik, pues argi eta garbi. Nik badut, gakoa, eta bakizu zein den? Zein? Ez nauzula jarraitzen. Ostia. Ostras. Vale, Hori da, esan ostras, ez esan ostia. Vale, hori konponduko dugu hau amaitzerakoan. Besteran eramak ematen du unfollow. Esaten baditu Eta gutakoa. kainakai ere ez. Kainakai ez dut jarraitzen, bai. Ez, hortxe ikusten dugu ez dezula. Qué fuerte, qué feo. Qué fuerte. Bere musika erabili eta ikerria. Ala. Bueno, lotxagarri geratu eta gero... Ba, mesedez, eman like pare bat eta retuiteatu, Estela Anderrek gau ramezke izuazik izango ditu. Ander, kontu gehiago ere baditugu, ezta? Estela Bingen zupiriak jarriko dit, jarrizuna, bakizu Arkakuso, ez? Jarrizu Bingen zupiriak Twitterren. Bati erantzun zion. Ezabatu txio hori lotxagarri geratu aurretik, o barregarri geratu aurretik. Hortaz hitz egingo dugu beste egun batean. Aurrera jarraitzen dugu, bueno, meme asko egin dira honen inguruan, bueno, ba, hori, me being happy that, 2020 finally ended, eta 2021 hor atzetik datorrela. Aurrera jarraitzen dugu. Venga, ez luzatzeko. 0 followers. Oraindik geratzen zait klik bat, ez dut gastatuko. Urkullu pide perdón a Gómez, Comisiones Obreras, urdatik esango zuen bezala CCOO, pero llama al porrazo episodio desgraciado. Bueno, pues hori. Episodio desgraciado, puskatu diotela sudurra, Comisiones Obreras... Baina hor koma bat falta da, no? Urkullu pide perdón a Gómez, pero llama al porrazo episodio. Desgraciado. Bai, izan ziteke. Aurrera jarraitzen dugu. Ez? Bueno. EITB.eus, eta hemen zergatik hasi dira... ¡Hombre! Uzkibidezko... Join, es que notizia da, albistea da, Anderredok, naiz.eusetik, ekarri, bueno, naiz.eusekoa ez den albiste bat ekarri duela. Hori da gaurko albistea. Bai, hori da. Sartu naiz ere EITB.eusen, hor nunbait aditu dut, iritsi zait, nere sekzio hau bastante sesgatuta omen dagoela ideologikoki, orduan esan dut. Karriko et pixkatan iztasuna. Eta zer da neutrala Euskal Herrian? Pues EITB, kate publikoa, neutrala, orduan, ni neutralekin lerratuko naiz. Beraz, zergatik hasi dira erabiltzen uzki bidezko PCR-ak eta nola egiten dituzte.
Eta nere ez dakit, gogo eta txiki bat ekarri nahi izan dut, hau azkar pasatuko dugu, ze arazo daukagu gizonok, bereziki uste dut, uzkiarekin. Vamos a ver, osea, benetan, nik nahiago dut, horrelako makiltxo bat ipurtzulotik sartzea, sudurretik burbuineraino baino, benetan, osea. Nik ere bai dudarik ez daukate, Ipurtzuloarekin, agian hor gizon askok egin behar dugu pixka bat, ez dakit, hor dekonstru. Bai. Osea, nik ez daukat dudarik, zuk zer diozu Arkakuso? Bai, nik ere gainera ja, 3 edo 4 egin didate PCR-a eta sudurrekoa da horri. Oia bizioa da, Ja. Sudurre, bale. Ez que, ja, neri ez darritik egin diat eta ez da ero, osea. Nik aukeratuko nuke ipurtzulotik baita. Ez tarrikoa, ez dut somatu egin didaten alde guztietan. Baina sudurrekoa bai. Lantxerrak dio, babuino ipurdia izango duzula Arkakuso. Baina ipurdikoa ez. Lau edo bortek badizute. Tira. Aurrera jarraitzen dugu, aktualitatea hola doa. Aktualitatea doa azkar, berriara goaz eta berrian hemen... Berria. Itxoin eske, txatean konfesioak agertzen ari dira, Bai, komentatu nahi dituzu edo gero komentatuko ditugu? Ez, bueno, irakurrizuek. Baina konfesioak daude. Nik irakurriko dut azkar, Zitalkok behatza ipurdian sartzen duela egunero jasan du. Venga, aurrea. Oso ondo Zitalko. Bazpa ere, eskertuko nizuke janaria eskuarekin ezartzea gero. Venga, urrengoa. Hau entzun eta gero, hementxe sagardui azaltzen zaigu, eta berriako argazki hau, irudi ederra iruditzen zaidala, zer dago ate honen atzean, Hau da pixka bat, Doraemonen ate magikoa, Eusko Jaurlaritzan atean, nor aterako da, nor sartuko da ate honetatik, tira. Eta nik beste galdera bat erranen nuke, proposatuko nuke. Hor dago bat, backstagea. Dagoela ateratzen edo irteten. Ostras! Ja, galdera ona, Zera bida, ateratzen edo irteten? Galdera ona. Ba, nik esango nuke ateratzen. Zer da, banator edo banoa? Porque sartzen edo irteten, esan dudala berria. Ez que ni neuen zai. Hementxe. Bueno, sagardui, eta Eusko Jaurlaritzako atea. Txatean jarri, berrez. Horatzean daukate, Ate birakaria. Kelerreko nebera hauek. Bai. Eta hor dakate, hori, tequila absenta, eta Hori da. esaten mierda guztik Hori da. esateko, sinesgarritasuna emango dien, brebaje magikoa. oro dazkate. Baina berrian gaur garrantzitsuena ez da sagardui, ez da marlaska, baizik eta, ojo, hemen portadan, zakilxut, zakilxut, zenbat buru hainbat zakilxut, hortxe erronka bota zuten Twitterren, eta hainbat marrazkilarik egin dute zakilxuten euren bertsioa, zakilxut, ez dakit nola esan, personaje, berriako personaje nagusi bat, ez? Eta bere zakilxuten tirak adibidez, dago Martxelo eta zakilxut. Bai, osea, nik uste bioia diala, Olariagaren pertsona jau, gaurko adibidez dio, tristea gure mapa hau, monokromoa, gorriak ikusiz, non nahi, bai, eta asko mugitu gabe. Dio Zitalko inork ez dituela komikiak ulertzen. Ez dezu ulertu? Ez que, bueno, azalduzuk. Nun dago txistea, Arkakuso hemen, a ber. Tristea gure mapa hau, monokromoa, gorriak ikusiz, non nahi, bai, eta asko mugitu gabe. Ni neon zain hitzeiteko eta bidaltzeko hemendik agurbero bat eta musu bat ikertu biari, berriako kazetaria justo reportaje hori idatzi duena. Ara. Hori ere aipatu behar. Hala, ya estamos. Con lo emotivo. Ya estamos. Ahora, claro, como a ella le sacó y a nosotros no. Hori da. Claro. Hori da. Bueno, ez da izango nire laguna dena. Zakilxuten beste zinta bat, urtarriaren zatikoa. A ber, hau adibidez, Ez que nahi dut jakin, ni nahi zen, edo zuek ere ez dituzuen ulertzen. Zeren niri gertzen zait, ez ditu dela ulertzen, eta pentsatzen eta gian dela humor inteligente eta ni tontoa naizela. Izan daiteke, litekeena da ni tontoa izatea. Baina, aspaldiko kontua duk, gure zaharrek ziotena, etorkizuna izarretan omen zagok. Eta erantzuten du zakilxutek.
ba ikusiak ikusiz, nik bada ez bada, ez nikek jatetxe bat zabalduko. Buf, Eske, Hemen argi eta oso- garbi ari dira, eske, a ber, esan dugu ez genuela hitz egin behar gai honetaz, baina ari dira chill mafia hitz egiten. hilabete bat lehenago, ze hau da Claro. urtarrilaren 7koa. Visionario. eske kuriosoa da nola, zuk ekarri dezunan dertarte hau edo albiste hau hitz egiteko inorrek ez duela ulertzen zakilixuten umorea, eta zuk ezer esan aurretik ja zitalkok jarri du Bai, ez duela... bai, Ez, vale. Hau zer da, got bat. baina, hau ikarri ja. Lagunak, beharrak deitzen hau. Bazoaz! Beharra izan deke, beharra! Bueno, eneko, ba, eskerrik asko. Bueno, lanea Bueno, jumar dut, lagunak. Lanera sentitzen dut. zozpapo janda, Eneko gaurkoan, Norbaitek, tapau barkoik zulo hau, bakizue? Tapanoani, pala hartuta. A ber, Jule nola moldatzen den. Vale, Ba, bueno, eskerrik asko Eneko urrengo Julen, asterartea. botana zazu hemendik, Julen. Bueno, ez ni jongo naiz. Por ahí. Agur. Bueno, arkakuso, agurreneko, kuso handi bat, agur lagunak. Ondo lo izan, Agur, bai, Eneko. Venga, bai, ai. Agur. Urrengo Vale, tarte batean. ostras, Ba, gaude. Double Maulerrek esan du, claro, Michelin izarrez ari dela. Ah, vale. Claro. Jo, ostras, Michelin izarra. Michelin izarrez edo nola da? Ostalaritza dagoen egoeraren inguruan koronavirusaren gatik eta horregatik esaten du ez duela irekiko jatetxerik. Bueno, Nik uste- Nagor, Bien A ver. arteko jokoa dela, ez? Double Maulerrek esaten du, ez dela izango agian ez gaudela ohituta euskaraz umorea egitera. Bai izan daiteke, Bueno, a ver, Dober Mauler, ez dakit zer esan. Uste umoreak eta umoreak daudela, eta nik aitortu behar dut, meritu handia daukala egunero zinta bat ateratzea, eta egunero, ni adibidez, euskarazko umorea ere, eta ondoan azaltzen da egunero ere, zaldieroa. bai, ni zaldideroa, Zaldieroa da, gaina izaten ditu halako kolpe batzuk izugarriak. Bai, umore berezi xamarra Bai. bada behintzat ez Aizu. dakilixutena, baina Hemendik gusto... ere, gure omenaldi txikia zakilxuteri, Ez dugu ulertzen, baina nahizu, pues oso ondo. Aurrera zakilxut eta venga, Danak. Bueno, ez dakigu oso ondo zakilxut nondik doan, eta Telecinkon ere ez dakite oso ondo Nafarroa nondik nora doan, edo agian badakite ongi, Agian guk uste baino hobeto dakite. Zeren hementxe azaltzen zaigu tweet bat, eta honekin ja itxi nahi dut, pixkat Belarri presontan Telecinco Nik badukat Belarri presen gauza bat, zirkuloa izteko, bueno, nere Belarri pres. edo nahi vale. dut esan. Vale, Dios, vale. ze sufrimendua. Hementxe esaten du, Telebosten ustez, Txibite Euskal Herriko lehendakaria da, eta jartzen du hor, otro año más sin San Fermines. El ayuntamiento es quien decide, pero la presidenta del País Vasco considera que no sería responsable que se celebrara. Txibite, presidenta del País Vasco. Ederra litzateke, Bueno, ez ederra litzateke Maria Txibite Euskal Herriko presidente izatea baizik eta... Lehendakaria izatea. Claro, bla, bla, bla. Arkakuso. Zuzera Txibite, errez Arkakuso? Ez. Nola ez? Esan zenuen aurrekoan publikoki Txibite hartzinela. Bai, Txibiter eta super. Maier. Ez, Maier ez. Oskar Maier, bai, baina Maier. A ber, nik daukat beste zea bat. Itxi zure zea. Bai, Nik elkarbanatuko dut. Eri utziko diot, pantalla. Arkakuso. Ya está, Jule, manoa, bat, bitaiku. Vale, eta hementxe. Kontua da, launon, Espainiako telebista nazional publikoan, duela desente gainera, eta era oso, esango dut, interesgarri batean, oso era profesional batean, hasi zirela erabiltzen, duela pare bat urte, plato virtualak. Ez? Hau da, denak kroma izatea, baino ez betiko kroma
atzean, ez? Bueno, zerbait jarri eta jasta baizik eta irudimentxotako objektuak eta, ez? Bueno, ba, aurkezleak ere interaktuatzeko aukera izatea. Bueno, plato virtualak, zer ez badia ikusi. Gasastak ere oso ondo egiten du. Eta kontua da, aste honetan, ez dakit, bueno, ba, zer gozalduko zuten, errealizatzaileek edo animatzaileek, baina begira zer gertatu den. El invierno. Yo no me creo este pronóstico porque estos pronósticos no son fiables. La marmota es muy mona, eso sí. Si os fijáis es muy agradable. Pero de pronóstico. Honena da mugimendua, ze mugimendu aldaka mugimendu daukanoz. Hemos puesto una marmota gigante a Martín. Ya está, te dejamos, se ha dormido la marmota. Vamos a seguir. Mónica. Por favor. Ay, nos quedaríamos todo el día viendo a Martín con la marmota, de verdad. Pero bueno, las marmotas son un poco más pequeñas. Vámonos con los chicos. Osea, esan nahi dut, egongo ziren marmokan inguruan hitz egiten edo nik zer dakit. Eta, osea, nik uste... Vale, ondo dago, milaka milioi euro kosta zaigu Espainiar estatuan bizi garen hoi teknologia obra biltzea, baina egia esan, hau Twitchera ere implementatu beharko genuke. Arkakuso, zuk orain set berria jarriko dezula, Karo, bai. ez dakit plano horrek asko favorizitzen dizun, Ez, baina oso interesgarria da ikustea que el muñeco Chucky ataca, no se sabe. A ver, es que hori ezin da julan que ondo ingo, Sin beber no se puede. Ostras. Ze, benetan, egia da azkena Jose Luisek esan duna, Sistemara batu da, sistema barrutik lehertzeko. Zein da hurrengo tartea? Familia WhatsAppa, venga. Bagoaz zainolen. A ber, talde, kontu zibilize Android aktualizatzen duzunean, tetanosan bakunekin sartu zuten mikrotxipa aktibatu egiten da, eta norbait sartzen da zure Instagramen, zure izenen komentario iraingarriak egitera. Bale, kopiatu eta itxatxi hau, ze bestela WhatsAppa ordaindu beharko duzu, eta Facebookek ere zure argazkiak erabilialko ditu, zure baimenik gabe. Gainera adi, ze esan diate bihar burusoilak konfinatuko dituztela, eta hau egia da, ze Josuri esan dio bere osabaren lagunan koñata batek ertzaina dala. Zabaldu mezu hau WhatsAppek zensuratu aurretik. Familia WhatsAppa, spam ta zabaltzazu. Vale, ya está. Zer esaten zenun, Ander? Ez luzea da sarrera hau. Ez, kainakaik bertxiokatu duela. Eta bai! Arkakusok bertxiokatu eta kainakaik, bai. Begira, Arkakuso. Esan dizut, zein zen horarazoa. Nik badut galdera bat, familia WhatsApparen inguruan, eta da hori. Ea zuek familia WhatsAppa duzuen eta norekin. Osea, ea denak zaudeten edo denak ez, eta zergatik. Ba, nik dauzkat pertsonalki bi famili WhatsApp. Bueno, eske bi baino gehiago. 3 dauzkat, 3 famili WhatsAppa. Zuek? Nik badut familiarekin bat, eta gero beste bat lankideekin, beste bi lankideekin. Extraofizialak, osea pixkat lankideenak, baina txorra da jartzeko. Eta hortikan jasotzen ditut gehienak. Meme eta olako, osea gehienak, osea hemen ikusten dituzuenak nik ekartzen baditut, lankideek bidali dizkidate, ziurrenik. Eta zuk, Arkuso? Arkakuso mesedez. Errax jauna. Banik badut, alde batetikan familia batekoa eta hor gaude guztiak, osea, hasita nire amonaren, osea, amona dago hor, eta badakizki stikerrak bidaltzen, gero bidaltzen ditu aleatorioki, eta emojiak eta dena, eta badago ere nire lehengusu txikienak izango dituela, a ber, 14 urte. Eta gero beste familiakoa bakarrik daukagu lehengusuena. Zitalkok esaten du, berak daukala bat familikoa, eta danak diela EAJ-koak bera izan ezik. Zitalko, sartu, ez dakit aipatu nuen aurroko astean, sartu Telegramen eta jarri EAJ PNV. Eta hor daukate zea bat, eta hor agintzen diete, beren jarraitzaileei bidaltzea, zer bidali behar duten, zer bertxiokatu behar dute. Zitalko, hola aurreratu halko zea, eta jakingo dezu zure familiakoek zer jarriko duten WhatsAppean. Eskerrak zen saio hau, Free Toxicity.
Bai, barkatu. Eskerrak. Baina, bueno, nik hori ere Eh, esan behar dut, nik beste olako Telegram kontuetan ere jaso izan dudala, Bai, egia da. Hemen danek erabiltzen dute estrategia hori, bai. Bai. Anderredo ez manipulatu, Bai. gure Herritar ikusenkuleak. batasunean ere erabiltzen dugu, herritar batasunean ere badugu, Zalditeria harina deitzen da. Gure Telegram. Venga, guazen, nik ez dokat familia WhatsAppik, berriz pentsatu da horren esan aia, etzak ikusten. Vale, bueno, aktualerekin jarraituko dugu, baino beste era batera, vale? Ez dakite zuek ikusiko zenuten, iritsiko zitzaizuen WhatsAppera, baino pasaden astean Donostiar peto batek, mezu bat bidali zion herritarrei, eta, mezua entzungo dugu eta oraintxe baloratuko dugu. Vale, kontestuan jartzeko, testu inguruan jartzeko, mezu hau iritsi zen, Urkulluk, barkatu, mezu hau iritsi zen Donostia gune gorrian sartu zenean, hau da, tabernak itxi behar zituztela iragarri zenean. Ongi? Vale, ea da. Pero hoy me veo obligado. A ver, ze ari da pasatzen? Julen? Ala, orain bai. Vale, venga, va. Una vez al año me suelo dirigir a vosotros en Navidades. Pero hoy me veo obligado a expresarme con las palabras que todos haríais como mías. No puede ser. No se puede cerrar los bares. No se puede cerrar los restaurantes. Bares fuera, vida fuera. Sin beber no se puede vivir. Esto es una afrenta a todo el personal de este país. Yo me cisco como profesor de universidad en toda la ciencia, en toda la investigación. Hay que beber, es necesario beber, beber es necesario para vivir. Los bares abiertos, de cerrar, que cierren las iglesias, que cierren las estaciones de autobuses, que cierren las subdelegaciones del gobierno. No se pueden cerrar los bares. Vivir queremos. Y para vivir necesitamos beber. Esto es una locura. Esto no puede ser. ¡Vivan los bares! ¡Viva la hostelería! ¡Viva este país! ¡Viva la gente con sed! ¡Vivamos nosotros! Izugarria. Bravo, bravo. Eta gainera, interpretazioa. hasieran ematen du pixkat brometazkoa dela eta ez baino bera unibertsitateko irakasle omen da eta zientziaren izenean esan du bizitzeko edan beharra dagoela, beraz. Zientziak hori badio, Miguel Boserietza ondo irudituko, baino ni beti zientziarekin. Bai. Gauza bat esan behar dizuet. Nire amonak egunero moskatel txupito bat hartzen duz, enjuagatzeko estarria esaten duelako kasi mata al bicho. Ez da kontakiatxo. Ez dakigu baina albitxo. Donald Trumpek esan zuen bezala, ez da? Eran gel hidroalkolikoa eta listo. Nik esan behar dut, bideo honekin arazo bat izan detela eta ama ere kezkatuta geratu zela. Bapaten begiratu, hasieran erakutsi nion, parre egin zuen, eta gero begiratu zidan, eta esan zian, bueno, pero deja ya de ver ese vídeo, ¿no? Eta esan nion, eske ezin dut, hipnotikoa da, gaina nola interpretatzen duen, ez? Beber, vivir queremos! Zuk ikusi azten euken arkakuso. Ez diot playari eman. Ikusi dut hola diagonalki Twitterren, baina ez diot playari eman. Hori bai, egonda momentu bat esan duena. No, puede ser! Eta hori badakizu zeri gogorarat. No puede ser, no es normal. No. Badago edo bazegoen abeslari bat Latinoamerikakoa, el de... Israel, qué bonito es Israel. Israel. Pues hor hasieran esaten du, no puede ser! Horretan edo beste batean de las Torres Gemelas, eta horreitarazi. Mira.
Ba, nik ez bideo hori ikusi, baino, txata bero-bero daukagu. Ibilak dio, kaixo Ibila, hau Arkakusoren kanala ematen duela, egia da, Arkakuso etorri da, eta jari da, Ibila! pixkat, zea. Zitalkok dio, eta putetxeekin zer gertatzen da. Ez? Claro. Lantxerrak denok edatera, bideo flipantea, enjuagea bai, zure amonak bai, baino gero, enjuage hori, tak, barrura. Listerinia bota egiten da, baino... Moskatoa, barrura, claro. Moskatoa ez. Moskatela. Vale, bideo gehiago. Portxoa. Aktualidaderekin jarraituko dugu. Ezagutzen hauenak, badaki, bueno... Da nork ez du ezagutzen Asier Errasti. Ez, baino gertutik ezagutzen hauenak badaki, nabilela pixkat, ez dakit nola esan, paranoiatuta, COVID-arekin, eta, en fin, nik jende asko, lehen bezala, hemen dara maskaria musuka hemen ematen duten pertsonak, erdinegazionistak, Twitterren bai baino ez, tal, nik oiek dana jarriko nituzkela, zera lehen bezala, erdiaroan bezala, herriko plazan, basokatik tente ez, hemen, olatak, eta, begira, hortara... Diar independentean titularra. Hortara iritsi aurretik, estatu batuetan okurritu zaie beste teknika bat, eta teknika hau izugarri gustatu zait, begira. Txuki muñekoa ezagutzen duzute. Bai. El muñeco Chucky ataca sin piedad a la gente que no usa mascarilla en el metro de Nueva York. Eta ikusiko... A ber, hemen esan behar dizuet ere oso ongi maskara eramaten ez dutenak, baina hor kontaktua Txuki infektatuta baldin badago a tope, edo besteak infektatuta badaude a tope. Bueno, badaude bideo pila bat, daude bideo... Abascal, no me interesa, gracias. Daude bideo A ver. Daude bideo pila bat, nun ikusten den, hau omen da youtuber bat, oso famoso instagramer bat, da... eske... A ber, youtuber edo instagramer, aklaratu. Bueno, influencerra da, eta da, nola da, plasia. Akontroplasia. Akontroplasikoa. Bai. Urartzen da, bueno, hola da, Bai, vale, ja errapatu dut. Vale, akontroplasikoa da, eta orduan mozorrotu zan Txukiz, eta daude bideo pila bat interneten, eta tipo mundiala. Osea, kaletik norbait ikusten badu, Nueva Yorketik maskarilla be juten da, eta baina eske bota egiten da bere gainera. Eta, imaginatzen dut, osea, pertsona horiek bizikuten sustoarekin, musuko eramango dutela, baina begiak tapatu zere bai mendik aurrera, eta gustatu zaite, sogaren aurretik, horrelako taktikak erabiltzea. Eta taktika gehiago, hau iruditu zait, mundiala. Hasieran pena pixka bat eman zian, baina gero, hainbeste aldiz ikusi dut bideoa gustatu ere gintzaitela. Kontua da, viralizatu da ez dakit, aita bat, bueno, ikusiko dugu eta... Vale, how to stop baby for crying. Ez da ikusi? Ez? Ba, gustatu zaita asko, orain pandemiarekin ordu asko etxean, umeak ez daude oso entretenituta eta tal, ba begira, hementxe egizon honen teknika eder bat, begira. Osea, gainera, aurrak jartzen du aurpegia en plan de... Tío, me estás molestando, osea, ez? Osea, ez izan hain estridentea, osea, da pixka bat jasotzen du... Flipatu egiten du. Bereaz, plan, ostras, zaratago ateratzen den nik? Vale, ba, igual... Eta gustatu zen... Honek funtzionatzen du, negar mota konkretu batekin, ez? Negar hori izango zen seguraski, pues hori, atentzioa nahi dula olata, baina tira, bai, teknika bezala apuntatzeko, Ba, gustatu zait. Nik probatuta daukate nire lehen guzu txikiarekin. Eta ez du funtzionatzen?
Bai, gero begiratzen dizu olako aurpegiarekin, en plan, ¿qué haces, pavo? Ja, osea, hori da nik egin berreten gauza bat, ez duk, sabes? Osea, dauzkazuela 42 urte. Baina Iruñek. orduan, hasten natzaio hitz egiten, eta ez naiz geratzen, eta esaten du. Está fatal. Ya está. Necesita ayuda esta señora, Bai, baina ez dakiena da berak, baduela nire antza handia, osea, izaeran, así que... Osea, zu bezalako izango da, Bai da, My Little Padawan. Euskal Hola, Twitch izango da. komunitatean izango da zure oinordekoa. Ondoren Ez Twitchen ez. Arkusito. Bolo egongo den... Arkakusito. Beste sare sozial sare batean. sozial horretan. Ba, izango da, bolo-bolo My dagoen Little beste... Ba, bolo-bolo dagoen beste sare sozial bat, TikTok da. Hau ez da oso antiespezista, baina, bueno, ekartzea erabaki dut, ez dakit egia den, ikusi dut beste bideo batzuetan, eta badirudi baietz, baina flipatu indet benetan. Ez dakit noiz baite, bueno, ba, postreak eta preparatu dituzuen, baina da peñazo bat, edo neri behintzat ala iruditzen zitzaidan lehen, gorringoa eta txuringoa, ez? Ba, Bai. A ber, apartatzea. erraz. Zaude pixkaz desfasatua, Ze Jak ba? hau da oso old school. Hala, erresti. Bueno, Boligrafoa eta papera eta apuntatu. Ba, eskerrik asko, Arkakuso oraintxe bidaleko dizut, gure Twitcheko pasaitza, bale? Eta ja, geratzen zera zu kanalarekin, menga ba gero arte, Bai, agur. Errasti gaixua. Itxoin. Badute mendikan zerbait zuri emateko, a ber, Itxoin, tori. Beharko duzula. Ez etxiste Gorringoa rapatzeko. Ah. Begira ze lista dan, ba ez da jak hori. Ah. Ez da jak hori, begira, jak emate egin dizut. Show me the life hack that you randomly saw one day that is now an unconscious standard practice in your life. I'll go first. Toma! Arkakuso ze aurpegirekin geratzen zera, eskatu barkamenak publikoki hemen eta orain. Ba, Inoiz. osea, ikusi ez dute zer egin duen, igurtzi Show me the life igurtzi hack ditu, that you randomly behatzak, Magia. baratxurian, Ja. era begira. Errasti, Eta baki- zergatik ez dezut demostrazio bat egiten, etxean izango dezu arrauz bat, Hori da. Ez, baino, uste zu zinalen esan zeniona Arkakus hori errezetaren bat edo, ez, arte ataken bat ekarriko zenula. Egia da. Eta zu zaizu. Gauza zer- bat, nik ere esan behar dut, esaten dute, nonbait irakurri dut, edo ez. Hori egin ondoren, dela oso tratamendu ona, behin PCR ipurditik egin dizutela, ba hori gurtzeko. Zer, arrautza edo baratxuria? Gorringoa edo... Baratxuria eta gero gorringoa hartzearena. Abai, Osea, Ez duzu irakurri? ez, baino begira, gien egin genezake zure Twitcheko kanalean, ez, esplikatzen duzu? Ez, eske nire Twitcheko kanala da nahiko garbia. Eta toxizitateak kanpo uzten ditut, eta bakizu, pues. Ni momentuz, uzkia bakarrik kaka egiteko erabiltzen dut. Oraindikan PCR-erik ez didaten ez egin, oraindikan bakarrik kaka egiteko. Ustekabean pasatu da, baina Duel Maulerrek azpimarratu du, Ez- jak emate, errasti, txiste hau geratu da, osea, nire Hombre. Arnoldo txistea, bueno, geratu da motz. Oso motz, baino eske ona izan da. Eta gauza bat, osea, ari naiz ni bideoak jartzen, eta ezin ez zuek egon atento txatera. Porque hemen ari da jendea interaktuatzen, baina eske zuek zabete beste kontu A atera. ber, baina zer egin behar dut, hitz egin edo txateari begira Ba, egon? bilak, ez altzea zu hemen YouTuber Nire tirazu experimentatua. ordaindu hainbeste bilak egiten egoteko, Eske, claro, zu nahi ezuna da, bueno, hau flipatuko Kontratu dezute. bat nahi du. Hau da. Hau da, Arkakuso lite, eta gero pagatzen badu dago Arkakuso premium. Hau da, lite, hau da, bueno. Uzten dizuet delegaritza bale txatarena. Vale. Joder, ez dakit, eman dizuten. Arkakuso premium nahi baldin baduzue, arpidetu zaitezte suskribitu Arkakusoren kanalera. Hori da, Paganini.
Paganini da. gainera. Baina nivel 3 edo, Hori da. Basikoarekin, premium Nahiko. total. Bale, eta azkeneko bi bideo dauzkat. Nik pentsatu dut hemen, puff gitarri izan da gurean eta musikari gehiago ere badaude euskal euskal Twitch komunitatean. Nik txirula jotzen dut. Horregatik, eta ukelelea, eta guere moldatuko gera, proposatzen dut sortzea horrelako banda bat. Bale? Bueno, ikusi gauza bat, zuen jarraitu, orain txenator. Begiratu behar dutea dagoen gauza bat. Baina, jarri bideoa bitartian, ez dakit. Zer edukazio dago emakumenek. Gaur ritmoa nahi genula, eta venga, banoa, errazti, banoa ni ere... Bueno, nire proposamena da, Andromeda, aberre gestionatzen dezun, bale? Game irauntxitik, horrelako boy eta girl banda bat nahi dugu euskal Twitch komunitatean. Osea, ez da mundiala, benetan. Baina izugarria. Osea, galdu dezu Arkakuso, Jo, zerbait ona jartzen duzula eta galtzen du. Bai. Eta, hauek deitzen dira, Main Tree, jarraitu YouTubeen, porque pena merezi du. Zitalkok jarri du. Eta no binarioak zer. Neska mutila eta no binarioak zer. Eta Tubel Maulerrek erantzuten dio, Zitalko ordenagailu soinuak beti dira binarioak. Jake, mate. Eta arrazoi osoa daukazu, ez, Zitalko? Arrazoi osoa daukazu. Jarriko dugu, beste bideo bat hauena, bale? Zuk ikusteko eskiriut zait. Osea, mundiala, ez dakit nongoa dian, zizurkilguak ez du ematen, baino... Nik uste dut zizurkoak direla. Agian dira Myanmarkoak. Hemen egiten dute, zinema produktora hundien introen zeak, eta iruditu zaitene mundiala. Zoragarria. Ze artista den jendea. Ni mundiala iruditzen zait, Nik hori egiten saiatzen naiz, eta badugu Filomenaren familia guztia eta Filomenaren ondorio guztia. Zineak gaudela, Mundiala, gehiago dauzkate, baino... Eta neri behintzat... Errazti jartzen digu Zitalkok, bilatu Street Fight a capela. Street Fight? A capela. Andromedak, musikaren monopolioa euskal Twitchen pub gitarrek dauka, nire arloa bideojokoak dira. Zer daukazu hor? Arkakuso? Ja, oraintxe erakutsi behar diguzu. Otomatone bat ez da izango. Otomatone bat. Ez, begira, erakutsiko dizuet, kutsa. Ega asmatzen duzuen. Musikariak baldin bazarete, agen. Txistularia zara? Ez da barita bat. Txistularia zara? Txistularia izatea nahi zuten nire amak eta nire amonak, baina nik... Eta txistua daukazu? Ez, banituen bi aukera, oso ez ziur. Bata zen, gitarra elektrikoa, baina justo, barainengo musika eskolan momentu horretan egin behar zenituen 3 edo 4 urte gitarra espainola, eta orduan esan nuen, no. Eta hartu nuen beste gauza bat. Spanish guitar, no. Ojo,
Hemen traumitak, Andromedak esaten du, nire ikastolan casting bat egin zuten arabo euskarazko abestian parte hartzeko eta ez ninduten aukeratu, beraz. Bueno, nik egin nuen betizuko Eh, castinga. eske, Arkakuso, imaginatzen zaitut, casting eta saltxa guztietara sartzen, orain itzengo dugu zutaz, baino jarriko dugu zitalko esan diguna? Vale. Eske, dana hotxak. Hemen, gero gomendatu dezake Bizkaiko kanal bat. Badago neska bat. Hemen kompetentziarik ez. Ez, badago neska bat eitzen dela El Sky, bueno, El Sky. Ziona, zitalko. Eta jotzen du piano eta horrela, eta ere kantatzen du, eta da oso ona. Bale, orduan gero, Arkakusoren kanalean egingo dugu spama. Ibilak esaten du, bera ere euskaraokean ez zutela hartu, errasti, zure proposamenaren aritik agian, egin genezake banda bat, nolabait kanporatuak izan diren guzti horiekin, ez? Castingetan arrakastarik izan ez duen jende guzti horrekin. Bale, perfecto. Ondo iruditzen zait. Hori da. Adibidez. Edo betigu. Betigu edo horrelako zerbait. Ez diguzu kontatu non dauden txistu horiek? Ez dela txistua. Da flauta travesera bat. Flauta travesera! Bai, baina esan beharra dut, 12 urtetatik ez dudala, ez ditudala klaseak hartzen, eta, orain ezakit. Venga, jo, pixkat. Moztu egin da. Bueno, gehiago txiki nahi baldin baduzue. Moztu da, zatitxo bat, ez? Neri moztu zait. Zatitxo bat moztu zait. Neri ez? Hemen dago asunto bat. Aurrekoan nik txirula jo nuen eta moztu intzan ere. Bai. Serio, Zea oso agudoak hartzen dituenean, moztu egiten dituela. Moztu egiten ditu agudoak. Bai, horrela da. Horregatik esaten izun, goratzen zera San Sebastian egunean? Bai, da hori, da, agudoak moztu egiten dituela. Puto diskor, benetan, Da, nazkagarria. Programa da nazkagarria. Nazkagarria. A ber, zer dio, txatak. Azkeneko hori entzun dugu. Azkeneko hori entzun dugu, Arkakuso. Osea... grabeekin daukarazoa, ez... Euskaraokenean ere zioten hartu ibilari... 12 urtetik ez duzu flauta ikutu, ja. Zitalko dio. Eta, de hecho, orain... Agudoak edo desafinatuak, bai, igual bilak dira. Igual agudoak eta desafinatuak. Zergatik ez diozu hori orain osasun bidari donatzen? PCR-ak eta egiteko. Edo... PCR berri horiek. Aizu, Arkakuso, egin pixkate spama. Spama zerena? Zure inguruan, YouTubeen ez dakit jarraitzen dezun, konfesatuko dizu gauza bat? Ez ez nire bizitzan, zure YouTubeko bideorik ikusi. Iruditzen zait, oso gaizki. Zeira, oso entretenigarria. Osea, enekin existitzen zeinanik. Twitch iritsi arte. Bueno, banekin existitzen zeinala, Gaztezulon eta beste toki batzutan idazten dezulako. Baina uste nun zeinala kazetari bat, aluso. Bakarrik Gaztezulotik ezaguten ninduzun. Ez esan, gezurrik eta gehiago ez denuen kontrolatzen. Osea, off the record esandakoak, ke pasa? Ulertzen dut, oso ongi, ni ez ezagutzea, eta orain ikusten zaizu, ze alai, ze pozik, eta ze historion txuzaren, klaro. Zemat aldatu den ere bizitza, Arkakuso? Ezagutu zaitu danetik? Egia da, leheno amargatu bat zan, doi fe. De hecho, cabro, ya. De hecho, o sea, aurrekoan ikusen un Instagramen,
Arkakuso bajo entzuten da, bai ez da, Arkakuso? Bai. Barkatu, eski aldatu dut mikrofonoa. Aurrekoan ikusi nun, zure saskibaloi taldeko argazki bat, eta, klaro, hemen oso grazioso da ze, ez dakigu bakoitza, ez? Osea, Twitcherrak ez dakigu streamerrak nolako geran altuak, guajuak, gizenagoak, argalagoak tal, baina eske ikusi nun, zera, mamotredo bat, ze altua zeran. Osea, esan nahi dut, aurrekoan aiorak esan zon, Arkakusorekin elitzatekela sartuko, eta nik desde logo argazki ikusi ondoren, ez da ere, porque ni naiz, tapoi bat, eta zuzera, osea, benetan, igual iristen naiz, ez dakit, zure ez darrira. Zenbat neurtzen zu? Ba, ez dakit, baino bat 63 bueltan. Errasti Dragonkanen, igual ez da... Justo. Igual ez da. Zuk zenbat neurtzen duzu? Zu baino 30 zentimetro gehiago. Hostias. Eta zu Anderredo tampoco te libras zuretzea hemen kankaio bat, Bat 70, bat 71 izango da. Ke flipa. Ya ves. Badakizu behin deitu zidatela telefonoz. Bai, Izan zen programa bat ETB-erako etzana atera, eta baino hala ere egin genituen grabaketa batzuk, eta ez egizer, eta deitu zidaten, oye, te llamo de, gaztelaniaz, por supuesto, te llamo de vestuario y tal, a ver, ¿qué talla tienes? Eta esan nion, Me dice, ¿cuánto mides? ¿Cuánto pesas? Eta esan nion pixua, talla, ez aizer, eta, ¿cuánto mides? Le digo, pues no sé. Me dice, ¿no sabes cuánto mides? Le digo, no, es que no es una cosa que me preocupe en mi día a día. Bueno, pues mídete y te llamo luego. Hola. Mídete, eta ahí como un adolescente midiéndotela y tal. O sea, tremendo. Ni neure burua neurtzen. Ai, Andromeda eskerrik asko. Bera ni baino txikiago dala. Asko pozten hau txikitasunak. Osea, ikustean ni baino jende gutxiago da, txikiago dagola. Nire amantzako medio polvo zari, Ez dakit nola hartu medio polvo. Pues si es medio polvo bueno, Zitalko, ¿qué quieres que te diga? Mejor medio polvo bueno que uno entero malo. Zitalko ere badauka itxura oso altua izateko, Bai. Bai. Zuk nor ezagutzen duzu Arkakuso aurrez aurre? Ni. Nik ezagutu en plan hitz egin dudala berarekin. 78, hostias, ez bada hori... Ibila, ni bat 73 ere, eska haupa Ibila, haupa Andromeda eta haupa ni. Andromeda ezagutzen dut. Baina fizikoki? Bai. Eta beno, Ander ere ezagutzen dut fizikoki, berak ni ezagutu ezarren, ze hor bera estolkiatzen ibilizera? Pliki dabilen bitartean, besteok gure txalupak edo gure abordaiako barkuak montatzen ari garen... Ez da egia izango. Ala! Hola! Benetan! Bai! Aurrekoa kontatu zigun zutan gaimen, baina ez badezu ikusten zutan gaim... Eta hori grabatuta da, eta hori go genuen? Ez, uste dut elkarrizketa, eski ez dakit, urte batean bai egin zegutela elkarrizketa bat, baina nik esaten dudanean zuzin gauden jaiman, osea, amenizatzen montaketa bitartea, nik uste. Bale, beste urte batean igual izango zen? Baina bai. Ez zintuzten... Agian bai, Eta, baina etzen un inoiz, claro, zuen zinean, komentarista moduan, speaker moduan. Baina ni egon naiz abordaian speaker moduan? Nik esango nuke baiet, edo bestela agian ikusi zintudan hortikan alkatxofarekin. Ala, barkatu, ikusten ari naiz 2013ko bideo bat da, eta nerekin karrera ikasi zuen bati elkarrizketa egin nion, eta enekien egin. Baina nun, osea... Abordaina montaketan. Baina ze mediotan edo pizturekin? Piztun, bai. Josus, irauntzitun, 3 aste proiektu horrek eta... Lo que está dando para hablar. Itxoin. Igual hemen zaude. Nafarroako bandera jarri zenuten? Bai!
Itxoin, a ber, urgente, pantalla partekatu behar dut. Breaking Pantalla news! partekatu behar dut. A ver. Hau, ikearri jalitzeke, eh? Zuek hauek zarete? A ver, itxoin, Bai! Ai, la madre... Ze esate naizea. A ver, itxoin, Anderredo, ze beso Ernaiko dauzkazun. kamiseta dara bana. Ze beso dauzkazun. Ikurraren atzean da ona. Itxoin, Entzuten duzu, ezagin entzungo duzuen, A ber, bestela beste modu bat entzun da azken momentuan Bai, eta larrituta. entzuten da. Hau zer da, La Roja en Balsa. La Navarra. La Navarra, patxalana. Orduan, zeintzu zeate zuen. La Navarra. La Navarra. Gaztepeñakoak. Nafarroat izatozte. Apa, Nafarroko neskak, oso ondo, animo. Gora! O sea, qué fuerte me está pareciendo esto. Hau bai dela plot twist. Es que total, eta Anderredo, berotzen ere hasita nago, zure outfitarekin, benetan, Ya me están entrando calores, porque es que zaude. Nik Bueno, benetan. nik hor esan beharra daukat, Juan Garenean abordatzera 4 urteetan parte hartu dugula, triunfatu dugu. Lehenengo urtean, puztu genituen gehiegi poltsak eta txaluparekin ez. Baina lehenago, joan ginen bazkarira. Lehenengo urtea zen, joan ginen, apuntatu ginen, bazkari herriko horretara Santelmo Museoaren kanpoaldean, bueno, eta gu joan ginen, eta ja esaten genuen, bueno, joan beharko gara. Eta bat batean esaten dute, bueno, gazta bat zozketatu behar dugu, eta zenbakia irabazlea, eta gu ja geunden kasi ateratzen. Eta esaten, entzuten dut, eta esaten diotu, maite, osea, kuadriako bati. Tu, zenbakia daukagu. Eta ordan hasi ginen, tokatu zitzaigun, eta gu, hemen, enteratu zen mundu guztia guri tokatu zitzaigun. Tokatu zitzaizuen. Eta gero, bazagoen jendea ezagutzen gintuela por como las del queso. Ze, claro, gero ere esan beharra daukagu, gu Gaztepeñakoak izan da Eskifaiakoekin harremana genuela, eta hori dela eta daukagu. Dana lotuta dago. Osea, nola da crossover. Bai. Crossover. Arpide dun berri bat. Ole! Arpide duna? Zenbez, eskerrik asko zenbez. Bueno, Que por cierto, jarri bideoaren bukaera, osea, honena bere partearen bukaera, osea, ikusteko zen mamotretoa den. Osea, esanet, bira. Osea, ikustezu darkakuso? Osea, orain datorre. Ander, es que ze beso mesedez, Ander. Bira, Osea, bira. Es que balsa bea bakarrik emango luke biatz batekin. Osea, baino. Ze batzea sartu harri jasotzaieta? Kristoneko arrakasta izango zenuk, Harri jasotzaile. Izugarria. A ber, etxata deskuidatuta dukagu, Ander, a ber, zesatut etxatean. Tal, ez zarete txiotxera etortzen. Bat 80 metro, ez da? Ez naute inoiz gonbidatu. Bueno, ezakit gonbidatzen den edo ez, baina, bueno. Baina, eski azken finean, Edo, galdetu ez zer dan txiotx, benetan. Ezakizu ezer de? Anderrek ez daki, begira, ze jarri duen, txatean. Nik, a ber, barkatu, norbaitari da txateatzen nere izenean eta enaiz ni. Leno jartzen duen 38 urte dauzkat, Ander naiz, por cierto, errazi itzultzara. Zer da txiotx, barkatu oso galduta nago. Zerrate jarri ez hori, ez dakizu zer den txiotx? Aizu baino. A ber, Zer da txiotx, Zer da txiotx? Hombre, esango nuke baino esaten bat ez dauka graziarik, porque Anderrek esan behar du. Lagundu behar diozu, Anderri. A ber, Zitalkok esan du. Txiolariok egiten dugun kedada bat, sagardotegian, baina, a ber, eta horretarako bat 80 behar da. Txiotxera juteko, edo nola... Zenbat follower behar dira, edo zenbat jarraitzaile behar dira? 1000. Txio gehi txotx, amigo! Vale, baino... Serio da, oza, benetan izaten 1000-arena? Ez, tio. Eta, baino ez dut ulertu bat 80 metrorena. Osea, ez medio polboak ere barru. Vale, oza, que joan gaitezke. Bueno, nire izotere txio zalea. Txio zalea ez, txiolaria, bai, hobeto esan da.
Arkakuso barkatu, denok ez ditugula... Eske gu ez gara... Horrentxe esango dizuet. Arkakuso bezala... Brand content, publicity, mastering, experting in digital marketing. Medio polboak ere barru. Hori guregatik da? Bai, zuetan eregatik. Erraxen gatik. Osea, zuzera community manager and digital content creator freelance. Marisaltxera izatez eta okazio. Vale. Que por cierto... Bai, inguru batean aurkeztu zidaten bezala, disiplina anitzeko artista. Zoragarria. Hori da... Hori da edo zer gauza. Claro, ez dakizuna nola definitu, ez? Osea... Da, Marisaltxera... Pertsona bat... esateko modu... jasoa. Bai, ala da. Gauza bat, Arkuso. Esan, errazti. Osea, zera errax munduan deitzen hauen pertsona bakarra badakizu, ez da? Bai. Porque streamer izen hori izan zan pixkat, de Orain rebote... ulertzen du zergatik zauden hain pozik, ezagutzen hauzu. Deskubritzen duzu Arkakuso. Arkuso deitzen nau. Orain dikan ez zelako konturatu Arkakuso Ez, baino que esaten una lo mal, Osea, en plan... Begiratu gure telegrama. Ja, ikusi dut. Egia da, gainera. Ikusi dut. Ari gara zutaz gaizki esaka, hemen gure telegram pribatuan. Que fuerte. Julen, jarri pantalla. Jarri pantalla, mesedez. Ez, baino que agurtu aurretik Arkakuso. Ai, aurretu da! Claro, ja, juni berdeu. Claro, osea, gu handerretan igeratuko goinateke, baina eske Julenek 30 minutuko franja kobratzen du. Begira. Kontatuko ditut gure miseriak errazti. Kontatu. Zergatik, zen ez hasia da. Kontatu. Bai. Arkakuso non, kotikotiak hor. Bakarrik esango dut gauza bat. Eta gomendio bat. Telegramera pasatu dugu gure taldea, eta Telegramen Asier Erraztik bidaltzen duenean audio luze bat, Telegramek ematen du aukera bidez abiaduran entzuteko. Eta ja bakarrik horregatik merezi du Telegramera pasatu. Gaur bidali dut, programaren inguruko hausnarketa bat, 5 minutuko iraupeneko, igual pasan naiz pixka bat. Eske 5 minutu, horretarako egiten duzu dei grupal bat, eta jazta. Dei grupala, ja, baina... podcast bat, errazti. Ja ez da audio bat, da podcast bat. A ber, guazen zentratzera. Agurtu aurretik nahiko nuke... Edo beste stream bat egin dutak. Agurtu aurretik gustatuko litzateke aurrekoan ikusi zintudan zuzeneko bat egiten ez dakit norekin, Instagramen, eta enteratu nintzen badokazula proiekturen bat eskuartean Arkakuso. A ber, kontatu? Agurtu aurretik, aurregatik esan dizut spama egiteko, baina eske ez du nahi. Bai, baina, alde batetikan, eske enrollatzen naiz, asko gustatzen zaite hitz egitea, orduan enrollatzen naiz eta naiz bradarretat. Ikeraz dator, hemendik 2 minutura, venga, azkar. Gara, salvame. Claro. Alde batetikan dago Arkakuso marka bezala. Marka bezala? Registratu duzu? Ez, oraindikan ez. Baina, webgunea dudan eta hori esaten dut. 126 euro dia, Bai, badakit. Beste marka, beste proiektuarena badut ja erregistratua orduan. Eta orduan nahiko nuke aurten pixkat kainika eman hori edukia sortzeari. Twitchi, ordenagailua erosiko dudanez, gutxi barru, nola tarjeta disko gogorrak bueltatzen direnean egotera ze ez daude estokean. Eta eta hori, edukia sortzea Arkakusorekin, eta bestetika, hori, aipatu duzu proiektu bat dudala, Iruña herriko gazteak bertako eskaintza kulturalera hurbiltzeko plataforma digital bat da. Agenda moduko bat, baina agendatik harago doana. Eduki propioak eta freskoak sortzeko asmoa daukat. Eta hori badu izena, Shakalaka ditzen da. Eta, horretan ari naiz lanean. Aizu, gure aldetik, behar dezun laguntza guztia hementxe, ateratzen dezunean publizitatea egingo dizugu horrelako kontuek merezi dutelako, eta aizu, gure aldetik eskerrik asko
alde batetik gurekin izategatik, eta eskerrik asko ere bai, Twitchen euskal komunitatea sortzeko egin dezuten lan guztiagatik, badakigulako zuere hor tarteko ibilizinala, eta eskerrik asko, ez? Euskaldun hori ere, ate batzuk iriki dizkiguzulako, eta hortxe zuere ibiltzen zarelako euskal edukiak sortzen. Osea, que plazerra da, Arkakuso, aurrekoan esan dizun, eta gonbidatuta zauden nahi dezunean, onera itzultera. Gainera, ikusi dut, denbora hontan, hitz egiten dugun bigarren aldia da, 2013an hitz egin genuen lehenengo aldiz, baina aldi hontan ikusi dut umore oso antzekoa dugula, Arkakuso. Bai, txarra. Txarra. Mila esker, osea, benetan. Azteko mila esker gonbidapenagatik, mila esker ere eskertzen da pilo bat, hori, lanean ari zaren proiektu baterako laguntza eskaintzearena. Noski baietz. Eta hori, ni gehiagore gogoarekin geratu naiz. Ja, porque zuzera streaming luzetakoa. Nik uste, Arkakuso izan daitekela gonbidatu rekurrente bat, Bai, niregatik bai. Baina batean egon nahi dut Mikel Mantenurekin. Nahi nion galdetu, ea zer moduz doazen zentimetroaren obrak. Zentimetroaren obrak, ojo. Vale, Arkakuso, ingo dugu gauza bat? Esan. Mikel Mantenu datorren egun batean, gonbidatuko zaitugu. Venga. Vale? Venga. Eta egiten dizu galdera pertsonalki. Egatik, ados. Zuk ez dakit orain irikiko dezun streama, ez, edo nor... Igandean. Bai, baserria komentatzeko. Eta agur zango diogu ere bai gure txateko zea guztiei. Ez dakit norbaitek irikiko duen streamina, sartuko naize Twitchen, edo, bueno, esan zuke... Anderrez ja nahiko heldua dela eta ez duela manejatzen hau, baina norbait dago zuzenean, nebukai. Bueno, nebukairi egingo diogu. Bere erderazko kanalean, baina bueno. Egingo diogu. Ibai izeneko bat ere azaltzen zait. Dagoela Nor? Ibai. Dazka eguzkitako betaurreko oso ikusi batzuk, ezagin orden. Ibai! Eskertuko du Ibaiek gure laguntza, Bai, Ibairi. Bai, euskeraz ari delako. Gainera egunean behineko, egunean behin... Baina serioa altzea. Baldin badago. Baina Ibai... Ibai Llanos ez. Nor? Ibai. Ez dakin nor den Ibai, ez dut esaten zenuen Ibai, nik esaten nuen Ribatik. Zua izinen Ibai Llanosetaz, ez? Bai. Broma. Bale, norbaitek irikiko du orduan, hemen azkeneko zitalko ez ez du irikiko Lantxerrak, Double Mauler, Ibila 87 ja, irikiko dezu? Venga, erigera barajatzen 15 visualizazio gehi hemengo 3. Bai, bueno, nire izan 15. Eta hemendikan... Baina, elurtxubi hori nor da? Txakit. Lantxerrak jarri du... Bai, euskeraz ari da. Begira, elurtxubiri egingo diogu orduan... Elurtxubiri egingo... Elurtxubi. Oie, benetan, mila eskere, oso ongi pasatu dut. Ez, benetan, eskerrek asko zuri eta nahi dezunerako hori, pres gaudela, bai zuri eta baita txatean zoeten guzti, laguntza behar badezute edo zertan eta bultzada bat, hemen gaude taldegun egingo dugu, ez gera... Eta, bueno, nik egin behar dizuet proposamen bat, ere, baina banaka. Joe, banuen galdera bat biendako... Venga, bota. Baina ez, egingo dizuet proposamena eta proposamena onartzen baduzue, egingo dizuet galdera. Eta proposamena da... Ezkonduko nahi zurekin. Sentitzen dut, itxarote zerrenda handia dago. Lehenengo zitalko, ez? Noski. Claro, da Euskal Twitch komunitateko guapoena. Gero dago Ander bere besoarekin. Baina... bueno, proposamena. Bai, bueno, hori, esan dudan bezala, eduki gehiago sortu nahi dut, orduan, behin ordenagailua dudala, eta... Zer pasatzen da? Banaka orgiarik ez. Hombre, bai, guapoena zea, eske ze... Ontera batela. Ze humiltasun faltxua, ez da?
Bueno, Crack jarraitu, sound. barkatu. Hori, ja nahonean instalatuta, nire etxe berrian, nire amonaren etxean. Osea, gratis. Ez, gratis ez. Fria lokairu. Bueno, hor dudanean nire estudioa. Ja. Hasiko naiz, 2 egunetan streameatzen. Eta orduan eduki horietako bat, ziurrenik izango da elkarrizketa saio desberdin bat. Eta orduan, nahi zaituztet, gonbidatu bertara. Jo, pues... Baina banaka. Zen nahi dut, ekarri... Hau da, Rajoiren esaldi bat bezala. Gauzak egiten dituzten gazteak. Egia da, entzun beste streaming batean. Ni super... Ui, errasti, ezagit, nina izen edo moztu da, hor? Zer jarri duzu, ja makuna? Eta zara, ierrax. ¿Cómo que ierrax? Ah, jode, zeita. Moztudan ere... Dakazute humore oso antzekoa, egia da. A ver, esan dugu dinamismoa. A ver, Itxoin, zer dira esate? Errasti, gaurko ritmoa trepidantea, Hostia, ez dago txatean konversazio bat, hobeto ez dugu irakorriko. Hori superprest, arkakuso benetan, superprest edo zertarako jarraituko dugu harremanetan, bale? Eta hori. Eskerrik asko benetan, pantairen bestaldean egontzaten guztioi. Eta Julen eri ere, eskerrik asko, Ai, Julen, aztu zaigula, Julen Díaz Jarena. Jesusito. Ja, tio! Joe, gaur egin nahi nuen rekorra itxegin gabe programa osoan, eta ja apurtu jazi. Kagoela leitxe. Joe, Julen, oso gaizki, etortzen da zure fans klubaren presidenta, eta ez didazu kasuik ere egiten. Lehen, ez egiten zaitu? Julen, aurkezte eman, txateko jendeak ikus dezan zure gaurko outfita, mesedez. Ez daukagu Jarri. Ez dakagu ekamak, ez egezurtia den. Osea, bueno, ez que ez dugu esango. Txisteare ez dugu egingo, osea, pasamos. Pasamos, ez dugu audientzia nazionala etortzea nahi. Harry Potter. Ja, kontatzen dizuet txiste bat. Harry Potter. Venga, arkakusoren txistearekin bukatuko dugu. Rasti Harry Potter izakotan, gaur. Txoin, botako dezu zure txistea eta zuzenean bagoaz. Venga. Ez esan gabe. Vale. Zer esaten dute hiru edo Ander horrela begiratzen. Zer esaten dute hiru azti edo hiru mago taberna batera jartzerakoan. Harry Potter! Agur. Osea, ikiarrilla. Osea, egia daukazutela oso antzeko humorea, Eta ez da broma, A ver, zer dio el Urtsubi. Hone pentsatzen Zutamank pertsona bat dela. Zaki raid bat egin diogula. Justo ari da egiten Zutan bankeri bat.